goa. Eso, que empiece el cuento donde nos dicen que un buen día comenzó la paz. Eta egun batean, bakea hasi zen. Fusilek botatzeari uko egin zioten. Tankeek ez zuten mugitu nahi izan. Hegazkinek bomba gehiago garraiatzeari ez zutela desiratzen esan zuten. Gizonak hitzarekin aspertuta gauden, gerrez nekatuta gauden. Eta batean, balen eta bomben zarata geldizuten eta txorientzioz eta neska mutilen ahotsak entzun ahal izan zen. Budu zelaiek gaur parke itzelak bihurtu ziren, mira koloren ezberdineko. Margotutako tankaz kirristak bihurtu ziren eta kanoi handietako sauak esekizio zituzten. Hegazkina, eskola, liburtegia eta zinema izan ziren. Fusilei erabiltzeagatik, arroza ederra jaio zitzaizkien bere kainoietan. Kaskoek zoriontzetarako baleutzak zuten. Eta garkoi guztiak apaindu zituzten. Eta gizonek, gerra, etzaia eta gorroto hitzak liburuetatik eta hiztegietatik ezabatu zituzten. Eskoletan beti idazten zen